txorizua, hori da ematen duzuena, saldia eta txorizua. Bai. La moral pixkat. La moral pixkat. Bi habituallamiento, ez da? Izaten dira, no? Bata otxa opción de bestia Samiel. Bestia Samiel. Ondo eta, gentia ondo aiatzen da, gustora hartzen da zuen preparatakoa. Beste batzuk, bueno, batzuk egatuz ditxik. Hone gazio gira. Bota duzian txitxik gaiten da. Isostar daulakoa, gara, hori modernua daude gauza. Horre hartzen txio gaina, frutos secos, alako luzak, Chocolate. Chocolate. Naranja, eskin. Tomate eta... Bai, eta zuen txorizua preparatat. Eta betea nuak azkengo kontrol Samielen, karakilu bai. Kada laguari txotzoro. Eta zemat urtian darua zuerka udana itxen. Ni eta bat. Eta maz. Hau, baina hone beste bat egin. Hala hiltzen. Haura hiltzen. Iñaki Beristain eta bestia, nola esan duzule? Primitivo Martínez. Primitivo Martínez. Eta arek hiltzian, eta zeuk aurrera hiltzen du. Honekin, gero. Honekin, gero. Txuparatzen zer, baina. Eta zela bizi dozu zuek egun hau, Morkaiko, Elgoibarko itzulian egun hau. Guztela? Zela bizitzeu zuen, zeitzen duzue? Goxeko jaiki, goxeko postetan jaiki, seietago plaza, salida emon, da, bueno, hona etorri, hona preparau, eta ala, txortea. Hane morrelego aldia, bueno, San Miguelea, eta azalde gordo itxarten, txi. ¿Quieres bocadillo? Hoi nume gaina, humeetan. Hoi numiak eta bai. Hoi gaina, jarri un bilu. Osea, que hoi genero geixo preparo bihar, o ez? Hoxe, txorizu geixen bat. Txorizua geixen bat. Aika, todo, Bai. Bueno. Aika, plinta, erola gustanak. Eta ze anekdota, bai, beste urtia nola, algo ya tendréis para contar. Algo divertido, ¿o qué? Divertido, nada, triste, todo. Nada tristia? Hau da, jetia, guan lania eta hau. Ni jetia ez. Purre relexio, bai zara? Eta urtero batzen da, baina guk kontrol eta aian gorduko lehenengo patzatu dut. Bai, daude batzuk betien txisik etxun da, preparatzen donde gorri dala o bestia dala o angu dala eta ari zia tximistin pare. Igual dite dute guarek, Ez agur ez da egaten. Agur ere. Tximistin pare gutia. Eta zuei horik ze iruditzen jatu, hola jumbia dara edo ez ez? Obea la poliki juno. Eta kuta du bere motibo horik, ez? Bai. Maratoina eta juteko txozen zela la preparariko, oie? Bai. Hartu da. Zue gustora ditzen duzuen lan bada horri bat. Bueno, lautas hori, lehenak aixo esan dugu, porque guk gabe eta... Hone lauden diako, Zuek bere epokan Elgoibarko itzuli zein dakua eta zeate, o? Bien, holako... Ez aldetzen. Aldenetan. Gazti mania. Baina ez, holako... Holako... Aina utixe egiteko ez betza. Sekula ez da lehen ere bueltan? Buelta zuez. Oigo! Lehenak gaira. Gazia. Vergüenza me daría a mí, oye. ¿Esto dice? Nunca da la vuelta y tú tampoco, claro. ¿Y tú tampoco? Yo voy a dar la vuelta. ¿Esta verdad? Yo me la daba en burro así. ¿En burro? Esta vuelta he dado yo 2 o 3 veces ya. Bai, indakoa zea buelta hau. Eta, ze gogorra alda, o itxo como... Gogorra, bai. Gogorra. Bai, baina bera gorra, gua. Gogorra. Ditzen goztaba gorra, Ibartarra. Ibartarra. Bilbotarra beste. Zenba denporatan da itxe zenuen zuek lehen? Beratzi ordu. Beratzi ordu. Eta oin lehenak igual 6 ordutan da indago, ez? Gitxia. Bera berezkia zuten lehi, batzia ez. Entrenatzera, beste zeuzetako, ez? Ixarko egunean, zer da honena? Honen dago jatia. Jatia ez, oye, tu! Zerta, kardu. Zer da, aldeotetan ambientia... Ambientia dana. Bai. Jatia. Bihar izatu zu dana preparatzeko? Horzetik gengo ikia pare bat ordu olako mat, eta gero atzaldian dira beste pare bat ordu eta pasautanak atzaldian aditu eta txarri izateko zuak eta dana egiten matxe gora, Jendiak eskertzen dago txorizua eta aragisa eta... Ja, baina nato zen... Baina gaietak eta txokolatiak eta olakue baina estimazio geixo da txorizuak, ala ze ikustu zu hori? Bai.
Gaztien artean. Gaztia o txokolatio dute. Naziotzen dago. Lehenengo hartzen dabe, hori, izestarrak eta gero ibatzo hori zutziatzo. Se caen unos pocos choritos y sale otra esto. Eso, se hace ahí. ¿Eh?